Egunon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Castron gara gaurko honetan, Espainiako txapelketaren finala jokatuko da. Jarraian badakitzu bost traineru bakarrik izan ditugula hemen lehian, atzo astillero geratu zen kanporatuta, gaur lau Euskal ordezkari finalean. Eta egun aizetsua egoaizea dugu, eta itxasoa pixka bat arrotua, aizea olatua gehien bat. Ea zer dioen gure adituak, Ibon Gaztañazpi, egunon? Baita zuri ere, Mikel. Espainiako txapelketa, Zirte dozart. Zirte dozart, 78. edizioa, Euskal Klubek historikoki garrantzia handia eman dioten lehiaketa, eta gaur egun, ikusi dezakegun, estropadarik handiena puntako lau traineruekin, oso zabala, eta nik traineru bakoitzari 125 aukera gartzen dizkiot, salidan behintzat. Ez da, gehiegi busti, Ibon Gaztañazpi, baina egia da, oreka handia dagoela, egun bakarrera, ikusiko dugu nolako eragina haizeak, kaleak, tentsio handia olako egunetan gertatzen den bezala. Egunon, Sara Gandara, klubetako ordezkarien inguruan beti bezala, nola ikusten dituzu gure Euskal traineruetako ordezkariak? Zaleak ere bai, asko etorri dira eta. Nervioso egia esan, egunon lankideak eta ikusentzuleak Euskal ukituko Espainiako txapelketa Castron eta hemen Brazomarren ikusten ari zareten bezala jendean dana elkartu da beste urte batez jarraian. Armaia honetan nervioso urduri daude ordezkariak eta presidenteak eta beti bezala. Estropadan zehar beraiekin hitz egiteko aukera izango dugu eta bukatutakoan gaur gainera arranplaraino ere joango gara, Mikel. Ederki bai, protagonistei jarraipena egingo diegu, eta lehenik eta behingo sportuan grabatutako elkarrizketak. Hementxe dituzue, lau entenatzaileek emandako azalpenak gaurko estropada garrantzitsuaren ataria. Bueno, atzokoa esan duzu bezala sailkatze estropada besteik etzan, eta gutzako zorionez bintzat, arazo handirik gabe hoxe lortu genuen. Favorito zianak nik uste danak arazo handirik gabe lortu zutela, beraz atzo esan daiteke sorpresa gutxi. Baldintza oso gogorrak arrauneako, uste atzotik aurrea eragina izan dezakela mutilen egoeran, muskularki bat tipa, ze atzo zigor muskular nik uste garrantzitsua jasan zutela, egungo txapeldunak izanik, zesanik ez. Beti diote txapelketa hauek, estropada oso berezik diala, egunekoa inberdala, asmatu berdala, ez dago biharren aukerarik, eta Bizkaiko eta Euskadiko txapelketan modu horretar hartuta ondo atera dira, ea kapaz garen lehen gortekoa mantentzeko. Gu gure estropa imar dugu, nik uste azkenen untzia gota gote dijoala, gota hobeto sentitzen gala, eta nik uste untzien erantzuna ere gota hobia dela. Eta gure lan aitea, eta bakigu final badala, egun importante badala, urteko importanteenetako bat, eta batipak gure lan hain, eta nik uste gure lan aiten balin badegu borrokan ongo gela. Nastuta dago, azkenen ez atzo bezain beste, baina ez dut iruditzen azkenen alde handik egongoan. Nik uste azkenen azpiko itxaso dago alde batetik, haize olatua bestetik, nastu egiten da desente, baina nik uste edozein kasutan babesei behintzat ez kale baten ez besten ez da asko antzematen behintzat. Egia esan, aurkari zuzenak aldamenen izango ditugu gaurre, eta gure asmoa behintzat alik eta estropadik honen egitea, da horren barrun dago, garaipenetik behintzat gertu ibiltzea. Bai egia esan, arrauneako baldintzak etzian oso erosok izan, baina iruditzeit, buelta eman ditugula eta gaur gehonen honen emateko prest. Sei aldaketa inditugu eta baldintzak ikusita iruditzeit, gaur arazo, behintzat arazo gutxi izango dela. Estropa polita, esanek iruditzen zaite lau momentu txonaz gabe laugarren ligan, baina iruditzen zaite momentu enten lau forten txonak ikusiko dela, lastima tanda bagarra zatia, hori da, deskafinatu horrekin, baina iruditzen zaite lau honenak hemen gala, eta iruditzen zaite Espainiko txapelketa polita ikusiko dela. Leko alertu honi, ez dakit, gaur da behuna, azkanen lehen gurtian esperantza hondi bigetorri deia irazteko, eta iruditzen zaite gaur eguna deula, gaur itez palima deu, baina intentzioekin, atzo kuarria behatako dek gaur, kanbioik eta zergin gabe, eta apor todos. Hor da beraz, klubetako entrenatzaileek emandako azalpen sorta. Eguna gurutzea ipinita izaten den horietarikoa, eta pentsa ezazue, palmaresa hobetzeko asmotan etorri dira, arraun elkarte hauek, egia esan ez dago, ez da diru laguntzarik ere, ona etortzeko, horregaitik Galiziako klubek guztiek, ez batek, ez bik, guztiek, erabaki dute ez etortzea, eta Kantabriako ordezkaria Astillero, atzo kanpoan geratu zen, atzo lehenengo txandan Kaiku Hondarribita Astillero, eta Astillero izan zen motelena,
eta Kaikuk 22-06 markatu zuen, Hondarribik 22-12, Astillerok 22-55, bigarren txandan Bermeok 22-02 eta Oriok 22-17. Denborak ikusita, horre berak adirazten digu, Ibon, atzonolako estropada eremua zuten lanerako. Hori da, trapalea, eguraldi berdea itxaso hauzia, eta beste Oriok ikiragarrizko eskapada egin zuen, bigarren balizaren bila zetorrela, keina bat hartu eta ia kanpora geratu zelako. Historia ipatu duzu, Mikel, eta diru laguntzari gabe, arraun elkarte handiabek ona etorri direnako, pentsa ze garrantzia ematen dioten titulo honi. Eta ipatu nahi nuke, iaz, Urdaibek irabazi zuen, 2013an Kaikuk, 2012an Hondarribik, azken 3 urtetako garaileak hemen dira, Oriok aspaldi ez du irabazi, bera da, buruz elkapenean dagoena. Aspaldi, 1989an okerrezpanago. Hori da. 15 ditu palmarezean, hori da, Santanderren azkeneko. Erregea da, 15 garaipenekin. Astillero 8, Pedreñak 8, eta gero Kaiku legoke 7 garaipenekin. Urdaibaik 2 garaipen ditu hemen, eta Hondarribiak 1. Eta bueno, hor dira, arraunlaria pronto, egia zen ikaragarrizko arretarekin ikusi ditugu, berotzen lanak egiten, entrenatzaileak ere gain-gainean, eta argi dago gaur huts txiki batek eragina izango duela zalantzarik. Hori da, guztia izango da garrantzitsua eta argi detailei. Irtera bera, 3 ziabogak, olatu bakoitza, hemen erabakigarria zer izango den, adi edo zer izan daitekela. Eta entrenatzaileak entzun ditugu, eta nik uste dut gaur portuan antzemate zela zerbait berezia, estropada berezia zela. Bueno, hortxari dira prestatzen, azer ere bai patroiren bat, eta lehen kaletik Kaiku joango da, bigarrenetik Hondarribia, 3garrenetik Orio, 4garrenetik Bermeo egungo txapelduna. Kalei buruz, hegoaizea nagusitzen ari dela ikusirik, gero mendebaldetik kanpokaldean itxaso pixka bat ere izango dela kontuan hartuz. Egia esan, estropada eremua trakets xamarra ikusten dugu, Ibon. Bai, eta Igor Makasagak berak hori izan dugu. Batetik, ego haizea dagoelako eta bestetik, itxasuak kontragotzen du, eta horrek haizeak eta itxasuak talka egiten duenean, beti sortzen da hor, barbarra eta ziginkeria. Bezalde, ego haizea dago, ego haizearen arriskoa normalean, Mikel, txandatik txandara izaten da, haize ufadak abiadura ezberdina izan dutelako. Alde horretatik iruditzen zait, ego haizeak berdinduko duela, nolabait, estropada eremua. Itxas behera, 12 erditan, atzore izan genuen, ilargi betetan gara, korronte handiak dira, baino marea puntan. Beraz, korronteak iruditzen zait, neurri antzekoan eragingo diela treneruen. Hor dira ba, beharrezela kokatu nahian, Zurinaga bai. Hondarribia ere hortxe, prestatzen. Arazoren bat badu Zurinagak. Arazoren badu Zurinaga bai. Eso altxatu eta estatxa utzi egin du. Bai. Eta gora beratxoren bat antzeman daiteke eta itxasoko epailea ere badator. Marinelari esan dio, goazen lehenengo balizara. Ega zer dioen Zurinaga. Está la cuerda suelta. Está la estacha suelta. Vamos tirando, Bueno. Está la estacha flotando. Ara, mezua garbi. Bai. Asier Zurinagak epaile jauna. Eso hay que atar ahí. Behar den bezala amarratu gabea, non bai. Aguanta ahí, aguanta babor. Eso hay que atar ahí, si no... Hor bakarren bat ere entzun da, hankak lasaitzeko esanez. Ipurdia tostazulotik atera eta... Beste denak erne daude, eta ez da oso komenigarri izaten. Oso txarra. Denbora era hortan eta tentsio puntu horrekin, eta dei egin dute epaimaitik, balitzatzailei deia, Zaragandara, ni behintzat garbi xamar entzun dut, eta pentsa daiteke atzerapen txikiren bat izango dugula, ez? Bai, eta hemen daude ordezkariak zer gertatzen den jakin nahian, estatxa badirudi solte dagoela, eta, galdetuko diogu Pedro Mari Abandori esate baterako, atzerapen txiki bat ere izango dugu, ezta? Bai, ematen du estatxarik falta dela, eta guain Davido Puezak eta aurretatzea, nik uste ez da soka ez bade topatzen, akabun, ez da egin. Nitsi gora bat, ez da hor daude.
Tentsio puntua bazen arraunlarien artean, orain atxeden honek kalte ingo die, jakina. Bai, ganera euren ikusten da horre ez die mobiten, eta usteot ez datxa beste bordezkoan bat ez da, eta hor programa izango ditu ez da egin. Ez dago hartan mediari. Sorterik onena, Bale, eskerrik asko. Hortxe dira, beste hirurak lasai xamar egon dira, eta orantxe estatxa utzi dute patroiek. Horiok eta ondarrik bai. Oraindik ez, orantxe utzi du. Zain badaezpadan, epailari begira. Detaileak aipatu ditugu lehen, Kanpeonatu Espainiako txapelketa bera biko dutena, Mikel, eta bat orain, orain hor eskarmentuko arraunlari esperientzia duen horiek burua hotz eduki behar dute. Beste datu bat, Espainiako txapelketan irtera ustelak 5 segunduko zigorra duela. Pentsa, hortik. Eta bestea, aipatu beharreko garrantzitsua, Mikel, bukaeran, bakoitzak bere kaletik sartu beharko duela. Hori ere, araudian jartzen dute beti, eta gaur bezalako egunetan, ikuskizunaren aldetik behintzat esan daiteke ez dela mesedegarri. Hor utziko du, ez? Nire ustetan, kalterako patroiei, maniobrarako margina hori kentzen diolako. Patroiek azkenean, ezin dute olatu aprobetxatu eta esate baterako, estropadaren muezarkatu, edo beste kalera joan, edo. Bai. Alaxe da, Kaiku presia danik, berak izan du gora bera eta zintzo Zurinagak erabaki du, lehen bailen. Hartzea eta pres da, Hondarribia ere prest ikusten dugu. Eta orantxe, hurbildu dira baita ere Orio eta Bermeo. Eta horari dira kokatzen. Aitzea 9:10 abiadura du orain. Orain dela ordu laurden bat pitimat indartsuago ere antzeman dugu, Ibon. Bai, ego aizea, herriko aizea txoro izaten dau, aldatzen dena eta ufadak amugitzen dena. Begira, pestainatxoarekin hori, Hor dira. Zeten txio, Asier Zurinagak, 1000 urte arraunean, eta ontara ez da, gorputza hoitzen. Bai, gainera, ligan hobeki moldatzen ari direnak, adibidez Hondarribi, lidertzan 6 garaipenekin, eta, badoa beste patxada batekin. Garaipenaren bila denak, esan beharrik ez dago, baina, nolabait denboraldia ondo bideratuta duzu. Euskadiko txapelketan ere, Bermeotarrek garaipena, eta esan daiteke alde hortatik, batzuk garaipen goze edo beharra ez dute esango, beharra dene dutelako, baina nolabaiteko estropada honetan asko dutela jokoan, denboraldiaren balantzeari begira. Hori da. Askoren denboraldia salba dezake. Erne, bandera gorria! Bai! Balekoa! Bai, nire ustez garbia. Guztiz garbia. Hor dira laua. Argi irtera. Orain hemen lehenbiziko kaletik eta bigarrengotik babesak egitxeago izango dute, iruditzen zait. Don Luisen kaiak hemen markatzen duen babesgune hori. 20. segundua bete da, gola berari gabe, eta aurrera doa estropada. Egira, frankak airean, hor movimentua pixka bada. Movimentua badago. Txasa hausirik ez, baina movimendua bai. Momentuz parean dira, Orio eta Kaiku zertxo baita aurreraturik ibili dira, baina hemen GPS-an markatzen digune referentzia guztiz orekatua da. Kaikutarren tripulazioa eta kortak gaur Kantabriar asko, Esteban bera ere titular petoa izan ez dena barruan. Hori da, iazko kuadrilla bera, ontziratu du Jose Luis Kortak, 7 Kantabriar, eta bestea beste, Kamatxo eta Fede Estindal azken urtean titular horietako bat. Lehorrean utzita eta nire ustez gaur bereziki motivatuak Kaiku. Hemen Hondarribia buruan da, Bermeo eta hori bat, Kaikuri 2. Eta Hondarribiak ere, puntakoa izan daiteken kuadrilla gaur lanean. Hori da, baiazko ontziratu du Mikel Orbañanosek, 6 aldaketa eginda, atzoko kanporaketarekin alderatuta, eta, besteak beste, Mari Eskurrena, Gari Uranga, Agoitz barrurako irazoki, eta baborrean, Manes Aldai, Ekaitz Aznar eta Iñaki González. Segundu batean dira dantzan hor. Orio Hondarribiaren parera, Bermeo ere bai, eta Kaiku hurbil segundu bakar batera, hemen hori jotarra. 4 aldaketa eginda, atzoko estropadarekin alderatuta, orain arte Igorrek estropadan atera ez duen kombinazioa,
eta bueno, baborrean azkarate sartu du, espaldan, Peña Lautik eta estriborrean, Odei Arrizabalaga eta Anartz Larrea gerri-gerrian, eta espaldan, estriborrean Endik Alberdi. Hondarribi segundutxo bat aurretik, orain Orio, GPS-ak adierazten digu pare bat atzetik dala, baina olatuaren gora berarekin eta hortxe dira. Hemen bermeotarrak. Hori da, 3 aldaketa egin da, hor ontzia ikusten da, saltoka, eta, bueno, gaur Zulaika, Oskar Biudez eta Javi Polos hartu ditu, eta 3 aldaketa egin ditu. Berzaitazkoe espaldara ekarri. Eta esan dezagun, Urdeibarien inguruan, Unanue Askoitiarra, estropadak gehiena jokatzen dituen mutila, bankean min hartu eta lesionatuta dagoen. Ea ba, emailen ikusten dugun entrenatzailearen agindutara. Hondarribi, arranka aurretik duela, tartetxo bat lortu du. Bermeo eta Kaikuri bat, orain hori bi. 3 minutuko lan egin dute Ibon. Bai, eta itxaso zabalean dira dagoeneko, Itxaso zabalean begira. Giro txartxarrik ez, baino... Aizea gora! Prankak airean. Ikeragarri bizi joango dira kanpora gaur. Aize honekin, herriko aize honekin. Gaur kamarak sosketa bidez, eta sosketan egokitu zaie, 2 bizkaitarrei, hain zuzen Kaikuri eta Urdaibeiri. Hondarribi buruan da, 2 segundu Bermeori eta Kaikuri, hori 3, orain agian antzemango da hor kanpokalde horretan, eta olatuen eragina, haizea ere gora, eta hausen momentu garrantzitsua, kanpoko palitzetara hurbildu aurretik Ibon. Hori da, dagoeneko itxasuan, ikeragarri azkar doaz, treneruak, ego haize honekin, eta argi, 4 minuturako, Hondarribiak, abantaila polita, Polita hartu du, Hondarribi gainera oso demoraldi ona darama, estropada askotan, lehen luzean lortu du abantaila erabaki horra, eta gaur ere, Orbainen ozen mutilak hortik kokatu dira aurretik. Hori da. Segundu pare bat, Hori ote xente sufritzen horrein. Orain bai, itxaso zabalera irten da gehiago. Orain kontua izango da, baliza preparatzeko, bide galtzerik egin duten, eta haize honekin normalena izango da gainera, ziabogak zabaletik ematea haizearak, tira egingo dieta. Argi, Bai, begira, 4 minutu terdian sartu dira. Hor dira. Hondarribia. 4 eta 10. Kaiku pasatxo igual. Orio gere, bai? Orio ere hortxe da bazartuta. Tira ba, jaun Andreok. Maniobran Hondarribia aurretik, ea orain. Diferentziak nabarmentzen, Hondarribiko olaturen bat hartuta Kaikuri 2, Bermeo eta Orio 5. Hori da GPS-an markatzen diguna. Hondarribiak ziagogan beste segunduren bat urratu izango du, argi Kaikurekin, 2 segundutara da eta orain, gaur barrura, denbora gehiago beharko dute, kanpora baino, Egoaizeak bete-betean harrapatuko ditu eta. Momentu txarra, Bermeo eta Orio rentzat. Bai. Bermeo 5, Orio 6. Ea Zurinak zer dioen. Estropadan sartu nahi, embarkazio batera da Kaiku. Izan daiteke baita ere, lan psikologikoa oso garrantzitsua dela, eta olatu haundi eta garbirik ez dago, baina hemen lana dago guztientzat, eta esan daiteke ez dela horren erabaki horra, puntu hontan, 6 minutuko lan eginda, 4 segunduko atzerapena izatea. Oraindik asko falta da Ibon. Keragarri falta da, ez da gutxiagorik ere. Eta olatu bizi horietako ez, baina olatua bada hor, eta asmatu ezkero 20-30 pala olatuari jotzeko modukoa ere bai. Begira Kaiku, Orio dugu txapelketa gehien duen elkartea, kluba, Iñaki Arostegi egunon. Egunon. Ziabogan, 2. tokian sartu zarete, baina orain Hondarribia aldea hunditzen ari da, asko falta da oraindik ere, Ez, bainika nortxe gaude, bainik usten dut GPS-en arabera Hondarribi eta Kaiku paren, gu 4 segunduta, eta bainika usten dut estropa luze izango dela, eta bainika gauza asko daude ikusteko. Atzoko sailkatze estropadan, baldintzak oso txarrak izan omentzian, eta gaur ere haizeak gogor jotzen du, Ziaro ezberdina dira atzoko baldintzak eta gaurkoak, atzo nordestetik gotezun, gaur negoa dago, baina bai, kanpon uzen deneiko zikinango dela, baina atzoko okerro zian desiente bai.
gaur Euskal Ukituko Espainiako txapelketa hemen, badirudi San Migueliako beste estropada bat ikusten ari garela. Bai, bueno, horrezko txandan hor gaude, San Migueleko, bueno, San Migueligan San Juan usten dut dagoela laugarren, hori faltako litzake, baina, bueno, kaiku nor dago baita ere, berdinduta puntuta San Juanekin, eta bai, uste goi mailako horrezkotan da badala. Sorte hon, segi referentziak ematera, eskerrik asko. Eskerrik asko. Kaiku buruan kokatu da, Kaikuk egun batzutan bakarrik, baina egun horietan poparian asmatu du, eta gaur ikusi egin beharko da lehen kale horretatik nolako zukua ateratzen dion egoerari Jose Bizkortaren kuadrilak. Orain arteko estropadetan dizdirari gutxien agertu duen taldea da Kaiku, baina horioko horrekupekoan, Mikel, emeretzi egin zuen, oso estropada eta ona. horrein nahikoa esaten du, hor kuadrilla badela. Euskadiko txapelketan, lehenbiziko luze txarra, baina gero besteak adina ibili zen, eta parian asko. Hori eta Bizkaikoan ere bai, Bizkaikoan ere urdai bai gogotik estutu zuen. Ea orain, Bermeok eta Oriok, Hondarribi eta Kaiku, hor dago lehia. Eta Bermeo eta Orio ontzi pare bateko atzerapenarekin. Ea nola erreakzionatzen duten. Orain, une batetik bestera, babesunea harrapatuko du. Eta babesunea harrapatzen lehenbizikoa gainera Kaiku izango da. Orain laiz esartuko da babesean. Bermeo ere zerbait errekuperatu da. Orio zazpira, Bermeo bostera ikusten duzue. Eta buruan, bi berdea, Hondarribia eta Kaiku. Orain, aize gogorroni aurre egiteko. Kaiku lehen kaletik, Hondarribi bigarren kaletik. Eta horrela ditugu gauzak, Bermeo ematen du zerbait errekuperatu nahian ari dela orain, ez? Baina, hala ere, urrutitxo daude, bi traineruko atzerapenarekin, bai Bermeo eta baita Orioen. Orain, dagoeneko lau traineruak, hemen Baia barruan, kiragarrizko indarlana eskatzen du honek, Aizearen aurkoa joate honek. Hondarribia orain, olatutxo bat hartuta iruditzen zaitor ongi. Bai, eta hemendik eta ziago gara bitartean, gainera itxasbera honekin, bajama honekin, olatuak laguntzeko modukoa izango dute. Aintarte txikia dagoenean, orain ere bai, arraunketa pixkat bizituta, ama Guadalupekoa. Kaiku segundu batera, Bermeo 6ra Orio, 9ra orain. Erne, momentu latza Orio tarrentza. Eta Hondarribiak momentu ona, hemen barruan olaturen bat edo hartuak izango dira. Hondarribia garbi buruan, Kaiku bira, eta Bermeo ere begira, argi Bermeo, eta olatuan Bermeo, begira Bermeo. Antxe dira Bermeo. Bai. Kaiku atzean da, Kaiku orain sufritzen ari da, Kiragarri Bermeo aurretik. Bai. GPS-ak ematen digun informazioa, jaun Andreok. Bermeo bera aurretik. Bermeo, GPS-aren informazio sorta hori errebisatu beharko da. Aurreti Bermeotarrak, Orio olatu parea Bermeotarrek. Bermeo, Hondarribi, Orio, Kaiku. Ateratzen Bermeo aurretik, eta Orio ere hortxe da, Baina Kaiku orain begira non dagoen, Kiragarri atzean. Hacerme caso. Este largo hay que remar. Largo. Hori Aranberri, azpitik. Eta bestea, Mikel, Orio ere hortxe dago, burutik 3 segundura, Bi 3 segundoan, orden honetan, urrenkera honetan, Bermeo, Hondarribia eta Orio. Eta Kaiku nire ustez estorpadatik kanpora. Kaikuk atzera, galdu egin dute esiente gainera, modu harrigarria. Eneko, más atrás, cuélgate. Hor dira Bermeo. Cuélgate. Aranberri. Bermeo, Hondarribi, Orio hurbil eta Kaiku urruti orain. Ea orain barrura, Lehen, kanpora 4 minutu terdian joan dira, 4 minutu terdi, kanpora eta 5 minutu terdi barrura, pentsa. Barrurako luzean minutu bat gehiago behar izan dute. Orain guztiek erritmoa sarrituko dute. Kaiku, egoerari buelta eman ezinik. Sufritzen. Bai, nire iruditzen zait, Kaiku dagoeneko, bandera lortzeko aukerari gabe geratu dela. Bermeo eta Hondarribi eta Orio ere momentu batzuetan pixka bat sufritzen ikusi dugu, baina errekuperatu da. ¡Largo! ¡Leandro, me cago en Dios! ¡Es que os mato, Aizea, 26. Ikeragarria. Zurinaga bere mutilak estutzen, eta hemen Bermeotarra. ¡Tírate! Orain aizearen alde, diferentzia gutxiago ateratzen dira. Begira zeunfadak, Bai, ikeragarriak. Eta marretik gora. Ikeragarriak. Aize honekin,
erritmoa sarritu egiten da, eta atakean bizi. Ze Bermeo! Eneko! Atrás! Final! Estropada dagoen bezala. Bermeo iruditzen zait, pixka bat aurreraturik, Hondarribi, Orio ere bai. Hondarribi zake dau, regata con Orio. Hori gorkaran berrik esan du. Zer dioen, mutila motibatzeko edo. Oriorekin dutela leia. Eta Orio hirugarren kalean ikusten dute aldamenean, baina Hondarribi ere hortxe da. Horrez dago arrokeriari. Katamaranak markatzen digun irudia, atzean geratu dena beste berdea da, Kaiku da. Eta justu ere Pedro Maria Bandorekin gaude hemen, GPS-ekin arazo batzuk izan ditugu, eta hemen urduri daude ordezkariak, zer gertatzen den jakinaian berriz ere. Eta gainera, Asier, arazoak badituela, ikusten ari gara, Asierrek? Bai, ez dakit esku altzaten egon dela, ez dakit segaitik, ezin dugu, justu, bera hemen dago monje bera, eta, bueno, betzan duzko bere bai, berarekin harremartan du, bai ez duen txuten, zer zaten dagoen. GPS-ekin arazoak ikusi dugu, eta bigarren ziaboga eman orduko Kaiku azken tokian, asko galduta. Bai, ematen GPS hemen aurretik edo Hondarribiekin gatuztela, baina guk torkarea, bueno, negia neko atxea duta, 5-6 segundo, eta hori ematen duia atzeago dela, aixen kontra zehortxo baitan tiagoa emonta osten torkara, haien berriro galtzen ari gara. Haizea arrotuz, baldintzak gogortuz. Bai, bueno, estropada honetan remontan ez du emoten alde edo kontra dagoza kalia zin da hobea edo txarra, bai hemen gu ziagoa emonta osten geratu da neko atxea duta. Bueno, sorterik onena, bizkaitarraren zat. Ez dakit, bueno, alde askorik ez du emoten dagoelak, nahiko ondartzatik etortzen da isea eta agian korrente gehiago edo oleto gehiago bai agian egongo da. Ematen du hemen amaieran laugarren kaleti oleto pitxue gehiago dagoela lehenengo baino. Eskerrik asko. Vale, eskerrik. GPS-aren datu sorta, pantalla pixkan nahazita ikusten dut, baina iruditzen zait, Bermeo aurreti dela, eta gero Hondarribi eta Orio Kaiku urruti, 15-17 segunduko diferentzi badugu pantailetan, da iruditzen zait hori dela Bermeok Kaikurekin konparatuta duen diferentzia. Baina, oraintxe, ziaboga egiterakoan, izango dugu erreferentzi garbi eta jatorra. Badirudi Bermeotarrak hirugarren luze honetan tartetxo bat lortzeko gai izan direla, Ibon. Hori da, une batetik bestera emango dute, Gorkak aspaldi izan du, oraintxe Zuleikari abizua. Hasiak dira. Hor dira. Garbi Bermeo aurreti. Bai, bentaja polita, 14 eta 46. Orio bigarren. 3 segundo terdi. Orio ia Laura, Bermeo Hondarribi bostera. Eta urruti dagoena, Kaiku da orain dator, begira, hortxe dator Kaiku. Vamos, favores! Va Miguel! Ea! Sasa! 19 segundura, alaxe da. Arriba! Urrutitxo, jaun Andre. Ea ba! Quédate proa! Bueno, 4 segundo, azken luzeari ekin aurretik. Ez da txarra, Ode, kategorikoa. Kontuan izan da gainera bakoitza bere kaletik amaitu behar duela, Ibon. Bai, eta luze oso gogorra izango da, oso fizikoa, haizearen kontra. Barrura, kanporaka baino, minutu bat gehiago behar izan dute. Diferentzia gora doa. Diferentzia gora doa. Kaiku sufritzen oso atzean. Ea Bermeotarrak estropada serioa. Lehenengo luzean ibili dira, pixka bat sufritzen eta kilikolo eta gero buelta eman diote egoerari. Eta gaur ere, hemen badian, horre badakigu poparian ikeragarri dabilen ontzia dela, gaur ere bai, Gaur ere bai. Orio ere hor da, burrukan, baina segunduen gora bera aipagarria iruditzen zaigu. Hemen Bermeotarrak, Bizkaiko txapelketetan, Euskal Herriko txapelketan, Bermeotarri pausua eman eta gaur ere hor ditugu aurretik, Ibon. Bai, estropada ere eran jartzen ari zaie, hor pare bat treneruko aldea badute, eta iruditzen zait oraintxe ari direla, soka eteten. Irakoitz, olatu eske, olatua behar du Oriok orain.
Bermeo badirudi badoala, Mikel. Bai, tarte handia da, katamaranak erakusten digun tartea oso aipagarria da. Hor bi traineru luze daude, 3 ere ez dira urruti izango ibon. Hora pantailan dugun diferentzia, 9, hori 15, nik datu hori, nire begiekin ikusita, atzetik nola datozen, ez nahi zauzartuko esatera. Eta argi daukadana da, bermeotarrak buruan ikusten ditugula, esango nuke, hori jo ere hor dela, garbi kaiku atzetik hori gure begiekin komentarista postutik ikusten dugu, eta informatikarekin gora bera daudenean, gure begiek adierazten dutenak balio handia du igor. Hori da, eta hori jo eta Hondarribiaren artean ere, tarte desentekoa, horien alde. Ikeragarrizkoa izi ufada orain kontra. Ikeragarrizkoa, Tartea zabaltzen, katamaranak ematen digun erreferentzia garbia da bermeotarren alde. Garbi. Eta tarteak orain nik uste haunditzen. Hondarribia irutzen zait orain olatu hartuta, ari dira, hori jota Hondarribia hor ari dira, Kaiku ere ikusten dugu hor lanean. Hemen bermeotarra jaun Andreo, Bou Bizkaia utzira goaz! No rebotes, atrás! Exhibición, chavales, sigue! Ulaika, jo! Versailles, jo! Agindu garbia, jo! Hor ez dago zalantzari izan egin berruten. Bosik doa pantaiak, garbi ikusten dute ontzi aurretik. Minuto y medio, final! Tartea dago, Ibon. Tarte nabarmena dago. Minutu terdi, gainera barruraka. Nabarmena dago. Bai. Momentu hontan esan daiteke 3-4 traineru hor, Tartea badago. Hor bederatzi segundu oraindik gutxienez bai. Bai, baina 18 minutu terdi begira olatu hartzen orain. Bermeotarrak tarte nabarmena daude. Bermeok hori 12, 4 traineru, Hondarribia atzerago 22, eta Kaiku urrutiago minutu erdiko atzerapenarekin. Hor datua zuzenduta orain bai. Bermeotarrek tarte harrigarria lortu dute. Eta Hondarribia horioren atzetik dator orain. Orain dena daukate, alde Jon Salzamendiren motile. Badrile indartsua, barrura ikeragarri ondo moldatzen dena. Eta bigarren urtez jarraian lortuko dute. Gaur bermeotarra hemen ikeragarri da gainera, sale asko. Eta dagoeneko, hasi dira ospatzen. Garbi! Berme aurretik, txapelduna gara esaten du Gorka Aranberri. Gozatzen ari dira orain. Hori jo garbi bigarren, Hondarribi hirugarren, Hondarribi sufritzen. Kaiku zerbait errekuperatu da, baina hala ere 12 segundu baditu Hondarribi Kaikuren aurretik. Aldaketa handiak iragarri ditugu eta gertatu dira estropadan Ibon. Bai, gertatu ere, Laugarren kale hartatik, begira. 3. txapelketa, Bou Bizkaiak irabaziko duena. Bizkaikoa, Euskadikoa, eta Espainikoa eta olatuan sartuko dira. Begira, olatuan sartu gainera. Hori jo orain bere kalera. Anda! Urdaibai! Espainiako txapeldun bermeotarrak! 20-0 bederatzi! Behin-behineko denbora bermeotarrek lorturikoa. Hor da orain hori jo! Azkenean 10 segundu gehiago. Hori jo! 20 eta 20. 10 segundu luze. Hemen Hondarribia orain 3. San Miguel Ligako nagusia liderra 3. eta 25 segunduko atzerapenarekin gaurko honetan 20 eta 24. Hondarribirentzat, hemen da Kaiku. Hortxe, 28 segunduko atzerapena, 20 eta 47 Kaikutarren denbora. Tarte haundiak Ibon eta estropada ikaragarria bermeotarrek Salzamendik prestatutako mutilek egindakoa. Ikeragarria, Pentsa 3. txapelketa lortu dute, lehenbiziko luzean sufritzea tokatu zaie, baina iruditzen zaite bigarren luzean haizearen kontra 4. kale hortatik arraunkera hartu, hor poparean ere asmatu egin dute, 8. minututik aurrera, eta gero lortu dute estropada puskatzea. Horra begira,
Asier Beitia, Bermeo, zorionak. Eskerrik asko. Espainiako txapelketa, Euskadikoa, Bizkaikoa, zer gehiago eskatu daiteke? Bueno, momentuz pasan urteko entzu, no? Bizkaikue, Euskadikue eta Espainikue. Da, bueno, ligi apurtzuetako konplikata, bai aia temari ze ondo kontzarako. Gaur gainera, bigarren luz horretan hautsi egin da estropada, ezta? Bai, denporak egokintzu zamen apurtzuet txarto, bai estropada oso nahi entzabe gure mutiak. Motibatuta etorri dira, iazko titulua berrestera eta lortu dute, eta nola gainera. Bai, oso ondo, remontan be oso ondo, da, bueno, oso pozik gauz gaurko estropadarekin. Historiako 3. Espainiako txapelketa duzue, pixkanaka gora ere palmaresean. Bai, gitzik gora, bai. Bai, oso ondo. Beno, zorionak eta gozatu. Eskerrik asko, bakarrik Bermioko herrizeri hau garaipena emongo txagu, eta bebai unanueria harin errakeuperaten badan. Ja, ba horrela den, eskerrik asko. Bai, agur, zueri. Beitia jaunaren eskaintza, herriari eta min hartuta duten arraunlariari, unanueri, egia esan hasieran burua hotz mantendu dute bermeotarrek eta hor dira datoak, Hondarribik 4 eta 30 markatu du. Oso ondo joan dira, demoraldi osoan Hondarribia irteeretan, lehen luze horietan, hasierako txampatik errenta lortzeko gaitasunarekin ikusi dugu, gaur ere bai. Baina hortxe ziren bermeotarrak hurbil, segundu pare bat, hurbil, hori jo ere bai, distantziak hor txikiak izan dira, baina gero bigarren luzean ikusi dugu poliki poparian bermeotarrak buru hartzeko gai izan direla, eta hortik aurrera ja errenta zabaltzen joan dira, gainera orain bukaeran oso diferentzia ipagarriak markatu dituzte. Hori 10, Hondarribiri 25, Kaikuri 18, nolako gora berak izan ditugun estropadan, Ibon? Handiak, ni iruditzen zait, bigarren luze horretan, hasi dela, nolabait Bermeo, bere gaurko garaipen hau, oinarritzen ez da, pentsa bigarren luzean, Hondarribia baino, 5 segundo lehenago etorri da, eta horren nondik norakoak, poparea bai, garbi etzen gaur baino izaren kontra, horre gaia behar da, indarra behar da, ez dugu esango, bestek ez daukatenik, gu gainera datuak ez dakizkigu, jardun egiten gara, baina horko batio berri, baina hor ikusi da hor badagoela egurra eta zaparra badagoela. Iñaki Arostegi Orio, egunon berriz ere. Bai, egunon. Bueno, bigarren tokian azkenean, eta honek esan nahi du, azken paladar arte ezin daitekela ez errontzat eman, Ez, bueno, esaten izun ikusten nun estropatzu gan bezala oendikanen hori, estropazeola. Egia za GPS ikusten dega joku txarba pasatzi digula, niziaro referenti txarrak egamaten eginean. Bigarrengo ziabogetan kontuatzen eginean gaizki zeudela, baina ez genion tankerik ematen zematen nahi zan. Baina esate dizut, hori alde batea utzita, usten gaur ere guk oso estropa kompleto egin deula, horrengea banderan burrukan bukaera arte, eta, bueno, Bermeo zorionak eman, usten gaur ondo irabazi durako, baina, bueno, gu ere zorionak eman gure mutila, uste estropa ona egin deulako, eta arro egoteko modun gaudelako, eta, bueno, aurrea begira, berriz ere, urrengo azte dukera, beste estropa izango jarako. Segundu dantza handia ikusi dugu, eta aldeak bukaeran ere, deigarria da, ez da, hainbesteko aldeak egotea. Bueno, guri Bermeok 10 segundu ataizkigu, hemen itxason ez da idirutzen olako alde nabarmena denik, alde polita da, baina, bueno, pixka dolatutxo hauekin eta, 10 segundu gora beraz da ez da idirutzen mundu bat, ez? Baina, bueno, ez da izut, ni guzta bigar, ez dut estropa hona indeula eta guzta goteko mungo dela. Zorionak, eskerrik asko. Eskerrik asko. Hori jotarrak palmarezean goian 15 garaipen, gero Astillerok eta Pedreña Kantabriarrek 8 dituzte, eta Kaikuk 7, begira orain Urdaibai gaurkoarekin 3. garaipena, eta txapelketetan, demoraldi honetan ere Maxu, Bizkaitarrak, Gipuzkoako txapelketan hor indartsu Hondarribia, Donostian izandako estropadan, baina gero Euskadiko txapelketan jadanik esan daiteke oso lan bikaina egin zutela bermeotarrek, eta hori berretxe egin dute gaurko honetan hemen, Castron Kantabriako uretan, eta orain datoa konparatzen, Ibon, lehenengo luzean Hondarribia, azkarrena esan dugu, bigarrengoan Bermeo, 3. ere Bermeo, 4. berriz ere Bermeo, eta tarterik aipagarriena Bermeoko hori bukaera hortan, ia 7 segundu, aurrera zara. Brontzesko dominak gaur, Hondarribiak eskuratu du, Frantziz González Etxabarri egunon. Egunon. Pozik, emaitza horrekin? Egia esan ez, gu gaur garaipenaren bila etorri gara, eta uste dugu hor burrukan egon behar ginela, uste genuen, eta ikusi dugu, hasieran bai egon garela, baina gero pixkana atzera gelditu gara, eta diferentzia nabarmenekin gainera.
Hori esan behar nizun, diferentzia nabarmenak, batez ere, bigarren luzetik aurrera, GPS-ak kale egin digu, eta hemen bapatean aldaketa ugari sumatu dugu. Bai, hor pixka naztuta egon gara denok, ez? GPS-ak aldatuta zeuden, ez genokan referentzia zidagarrerik, eta bueno, ikusi dugu diferentzia handiak egin direla, eta benetan harrigarria, ez? Etzegoen horrelako itsasorik, horrelako laturik aprobetxatzeko, eta pixka eta harriturik gelditu behar. Bueno, Frantziz, gozatu, sikiera, brontzesko domina horrekin? Bai, alere nik uste dut, hirugarren postu bat ere egona dela, ez, hiru honen artean sartu gera, podiumean, eta hori ere ospatu beharrekoa. Segi ospatzera, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko. Orain kontrola pasatzen, bermeotarrak, txapeldunak, zaleak hemen inguruan dituztena, eta kontrola pasa, zorionak eman, eta badoaz, bandera ematea Castroko plazan, udaletxe aurrean izango da, beste urte batzutan balkoian izan da, baina gaur adierazi digute, trampaldoren bat edo jarria dutela plazan, eta antxe izango dela. Ainhoa Pérez, San Miguel Castroko Kirol zinegotzea bat hemen aldamenean. Buenos días, Ainhoa. Hola, buenos días. Bueno, acaba de terminar este campeonato de España. ¿Qué te parece? ¿Cómo ha ido la participación? Un poquito el balance. Bueno, primero dar la enhorabuena a Urdaibai por el triunfo. Creo que nos ha dado una jornada preciosa de remo y que, bueno, la pena ya sabemos que ha sido solo 5 participantes. Nosotros desde la organización hemos querido que se haya hecho lo mejor posible, pero bueno, ha sido una decisión de los equipos gallegos y bueno, nosotros por supuesto que la respetamos. Creemos que el campeonato ha salido muy bien, que nuestro campo de regatas es un campo de regatas de lujo y que creo que todos los participantes siempre están dispuestos a venir a Castro a remar y como siempre unas jornadas preciosas de remo. Dejando a un lado la participación, vemos que el ambiente es inmejorable, ¿eh? La verdad que sí, que da gusto venir aquí al Muelle Don Luis y ver a tanta gente disfrutando del remo. Nosotros en Castro ya sabéis que lo vivimos muchísimo y ver esta afición es que la verdad que da gusto. Muchas gracias, Ainhoa. Vosotros. Hor da beraz, udal zinegotziaren iritzia eta estropada amaitu da. Berehala protagonista gehiago Euskal Telebistak kai aldetik ere gaur alegin bat egin nahi du. Arraunlariak, txapelketa ostean, lehorreratzen diren une hori ere eskaini nahi dizuegu. Hor dira bermeotarrak, erakustaldi galanta eman da eta esan daiteke salzamendire mutilek asmatu dutela, konzentrazio ikaragarriarekin ikusi ditugu, denak beroketa egiten, arreta hundiz, baina ematen du nolabait txapelketen garaian eta agertzen dela hor Bermeok duen sasoi guzti hori, batio sorta guzti hori, tekla hori ongi sakatzen duela salzamendi. Hori da, beste puntu bat ari da erakusten, gainera liga nolabait erregulartasunaren saria da, hor Hondarribia aurten maisu dabil, eta 3 txapelketatik 3 irabazi dituenak, Mikel, egun seinalaturritan zerbait ondo egina izango du. Hemen ari gara ikusten, estropadako momenturik egokienak, gero ere errepasatuko ditugu, protagonista kai aldera iristen diren bitartean. Argi dago Hondarribiaren lehen luzea, inolako aitzakieri gabekoa izan dela, demoraldian zehar bezala, azkarrenak izan dira. Kaiku ere hor, hasieran Don Luisen kaiaren babesarekin eta ibili da, baina azkar geratu dira gero atzean, eta esan daiteke, behin kanpokaldera helduta lehen ziaboga egin duten momentutik bermeotarren nagusitasuna garbia izan dela eta geroz eta zabalagoa, nabarmenagoa. Hori da, Hondarribiak esate baterako aurten, hortaraxe ohituta gauzka, lehenbiziko luzean, normalean aurretik izaten da, eta nik esango dut lehen esan dudana. Bermeoren gaurko garaipena, nik uste dut, barruraka eta bigarren luze horretan oinarri ditu dela. Frantzisek esan du, horrelako itxasorik ez da eta baina gaur, egoaize handia da, hor indarriak 10, 15, 20 batio gehiago dukitzeak estropadan laguntzen apurtzen du, eta atzo esan genuena, Maria bizitan gaude, ez dira ikusten eta korronteak olako girotan beti ere handiagoak izaten dira. Eta hortik diferentziak zabaltzea ere, nik uste dut, esplika daitekeela. Ea ba, hortxe protagonistak, hori jotarrak uste dut azkenak izan direla, estropada ostean hor kontrola pasatzen. Aizea ere, beste datu bada, 20,9ko abiadura izan du, bataz besteko hego aizeak, eta honek ere, gaurko txapelketan zalantzari gabe eragin handia izan du. Ikeragarria, Mikel. Pentsa, lehenbiziko luzean, 4 minutu terdian joan dira. Eta etorri Bermeo, 5 minutu eta 25.
barruraka lehorrera alderako luzeak ia minutu bat gehiago behar izan dituzte. Hortik pentsa, haizeak, ego haizeak, gaurko honetan, herriko haizeak, ze eragin izan duen? Beste datu bat, konparaketak egiten hasita. Orain artean ligan erregularrenak Bermeo eta Hondarribia. Begira zer gertatu den. Bermeok bigarren luzean, Hondarribiri 4 sartu dizkio. Bigarren luzeko denbora hartzen badugu, Bermeok hori 2, Hondarribiri 4, Kaikuri 6. Eta gero, azkenengoan, 4. Bermeok hori 6, Kaikuri 18, Hondarribiri 19. Hori da. Azken luze horretan. Hor beste ikusten duguna da, lehenbiziko eta bigarren kale hortatik barrura ikeragarri sufritu dutela. Estropa hasi horretik, Jose Luis Kortarekin egon gara, ezin izan dugu Korte hori sartu. Ze kale nahiago de Jose Luis, ego haizearekin normalean, arek esana, esan diguna behintzat. 4. eta gehiago gustatzen zaizkigu. Bueno, eta gainera, estropada eremu honen aita, Jose Luis bera da. Hori da. Bera hemen Castron entenatzaile lanetan aritu zenean, eta hemen legezarreko estropadak portu barrutik irten da egiten ziren. Zeharka. Bai, alaxe da. Kanporuntzi irten, da gero berriro etorri, eta orduan pentsatu zuten Brazomar hondartzaren parera etorri, eta hemen bazegoela aukera estropada handi bat egiteko, eta hementxe jarri zuten estropada eremua, eta leku benetan paregabea da, eta estropada eremu ikaragarria oso ona. Bueno, jaun Andreok, iragarkientzat tartetxo bat, eta bere alagara berriz protagonistekin kaialdetik Castron gara gaur, Bermeok irabazi du erakustaldia emanda Espainiako traineru txapelketaren 78. edizioa. Agurterdi berriro ikusentzule zareten guztioi, Castron gara, begira, kaia, eleitza dotorea, egia esan abuztuaren bia, zoragarria, gaur egokitu zaigun eguna aizetxua hori bai, baina udagiroko igande borobila. Bikaina Bermeotarrentzat, haiek irabazi dute eta Espainiako traineru txapelketa 20-0 hori denbora, eta bigarren Orillo, 10 segundu gehiago behar izan dituzte Orillotarrek, Hondarribiak 25 gehiago, Kaiku 18 segundura heldu da helmugara. Eta gora berak, eta estropada eremu aizetxua, gero eragina, seguru baita ere, araudiak agintzen duena bakoitzak, Espainiako txapelketan bere kaletik amaitu behar duela estropada, eta nik uste, Bermeotarrek errenta hartu eta gero, hori beste ontzientzat, zailtasun bat gehiago izan dela, ezta? Nahita nahiez, zure kaletik egin behar lana, eta hortikan etorri direla beste ontziek Bermeotarren errenta hori gutxitzeko izan dituzten arazoak. Hori 10 lanean, baina bai Hondarribia bigarren kaletik, bai Kaiku lehenengo kaletik, ez dira gai izan tarte hori gutxitzeko, tartea jateko Bermeo hori. Zalantzari gabe, aurkezpenean izan dugu, txapelketa honen baldintzetako bat, horixe dela 4. luzean, kalea mantendu behar izatea. Estropada guztietan, San Miguel ligan eta ikusten ari gara, nola azken luzeetan, patroiak batetik bestera dabiltzan, ustez, hobe beharrez, araudiak gladio, eta nik uste dut, araudiak ere egokitzeko eta aldatzeko daudela, eta hori gaur egun arraun munduak hori eskatzen duela. Alegia azken luzean, traineruek, patroiek, entrenatzaileek maniobra hori izan dezatela, aukera izan dezatela mugitzeko. Bueno, hortxe dira, Kaikotarrak hurbiltzen, eta hor Saragandara, pres baldin bazaude, aurrera nahi duzunean, protagonistekin, hor dira Kaikuko arraunlariak, hasieran konzentraturik, hementsu, animaturik, gero ordea zailtasun batzukin. Aurrera Sara! Momentuz Kaikutarrak iristen ari dira, ea Zierzurinagarekin hitz egiteko abagunea daukagun, hementxe ari dira iristen arraunlariak, eta jeitsi dezain laster, Ziertzurinaga patroiarekin hitz egingo dugu. Presidente ere hortxe, joan da, Jose Manuel Monge, Bermeotarrak ere heltzen, iruditu zaite Larrañaga zela, ez? Angel Larrañaga, Salsamendiren laguntzaile eta kuñaua. Eta hortxe orain lehorreratzen
esponjekin. Horiek Kaikutarrak izango dira, oraindik, garai batean bezala, Ipurdiko tostan esponja daramaten bakarrak. Dekretos eraman behar dute. Horixe. Jose Luis Kortak hori agintzen duelako. Hori da, eta hori ikusten da, bigarren tostan begira, hor, esponjaren azpian beste goma moduko bat eramaten dute. Gainerako traineruak horrexekin bakarrik, goma beltz horrekin bakarrik ibiltzen dira, Jose Luisek dionez, Kortak dionez, esponja honek laguntzen du itsasoan, Ipurdiak gutxiago mugitzen omen da, eta horregatik eraman arazten dira. Hortxe... Itxas bera ikiragarria, Mikel? Ikiragarria. Lankideak, Aurrera ez dakit entzuten zuen. Bai, aurrera. Hemen nago Asier Zurinagarekin, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, cuarto puesto en este campeonato de España con unas diferencias, que nos llaman un poco la atención, ¿no? Bueno, primero por la 4, segundo por la 3, tercero por la 2 y cuarto por la 1. Algo habrá tenido que ver, no todo seguro, pero bueno, es lo que hay. Hemos hecho cuartos y con el cuarto nos vamos para Sestao. Te hemos visto levantar la mano en algún momento de la regata, en el segundo largo, creo. No sé qué te pasaba. El pinganillo, nada, cuando se corta el teléfono, cuando se me cuelga el teléfono, tengo hablado con el medillo para, si no entra la línea de la motora, para ponerme en contacto con ellos, nada, sin más. El campeonato ha empezado igual un poco atravesado cuando has tenido que soltar la estacha, habéis tenido que esperar un poco, quizás se pierde tensión en esos momentos. Bueno, pero eso es para todos, nada, había un cabo flotando del exceso de estacha de la boya y nada, eso es para todos, al final todos estamos parados, todos se nos va un poquito el pulso abajo, pero bueno, tristes, desilusionados, porque la seguimos buscando, ¿no? Y no vamos a dejar de buscarla, la gente nuestra que no se desanime porque no sé cuándo, porque ya van pasando las fechas, ¿no? Pero vamos a dar más de una alegría al pueblo, seguro además. Pues que así sea, gracias, así. Etxipenarekin eta minduta, Zurinaga, baina gizalegez eta nik uste oso hausnarketa ona egin duela, oso egokia bera itsasoan ibili delako, eta abantaila hori du, eta horregaitik testigantza horrek balio erantsia du. Hori da, eta hemen jardun egiten gara, baina hemen aritu edo horregon ikiragarri diferentea izaten da, esan dituen gauzen artean entresak eginda bategin behintzat nago, konforme nago. Urdaibai lautik, Orio hirugarrengotik, Hondarribiak bigarrengotik, eta Kaiku lehenbizikotik. Segurazki ez nik uste estropadek onena Kaikuk egin duela, gero Orio, gero Bernok eta Kaikuk. Baina zerbait izango zen. Berak esan du, ez dut esan nahi horrek bakarrik erabaki duenik gaurko txapelketa, baina ez da gutxiagorik ere. Zerikusia izango zuen. Hori izan da bere komentarioa, eta nik uste ondo pentsatutako esaldia izan dela. Begira diferentziak, Miguel. Urte osoan zehar ikusi ez ditugunak. Bermeok bigarrenari, 10, Hondarribiari 25, Kaikuri ia 40. Kaikutarren hausnarketa hori, eta esan bezala estropada ere hau oso ongi ezagutzen du Kaikutarren prestatzaile nagusiak Jose Luis Kortak, eta hori da haiek egin duten hausnarketa. Ontzia lehorreratu dute, eta dutxa hartu, trasteak bildu, eta etxera eta bihar beste entrenamentu bat, Ibon. Hori da, eta etxera lasai. Abuztuaren hasieran gaude, eta Kaiku ligan aukerari gabe dago. Gaurko hau ere joan zaie, txapelketa 3 ez dute lortu, trapurik etxera ekartzea, baina oraindik nahikoa erronka bada, Zarauzko estropa, pentsa, ikiragarri gustokoa, eta azken urteetan, emaitza bikainak lortutakoa, eta gero nola ez, Donostiari begira jarrita, eta Kaikuren inguruan esan, nik uste dut, noizbait aurten lehertuko dela, Lehertu behar duela, gaia bar dela hor bintzat, gaia bat dela. Hor dira bermeotarrak, aurrera zara! Bai, hemen txapelduna Gorka Soriona. Eskerrik asko. Bizkaikoa, Euskadikoa eta orain Espainiakoa, Bai, segitze ginen errezka bazan, 3 titulo importante dira guretzako, lehen urtean lortu ginen, eta behin lortzana, bigarrengo aldiz segidan lortzia zaila izatea, eta Bizkaikoa eta Euskadikoa lan asko inda lortu diteu. Eta, Espainiako lortu dugu, ezibizio batekin. Zalak posik, jakina, 3. Espainiako txapelketa duzue, eta gaurkoan gainera GPS-arekin denbora dantza batzuk izan dira, bigarren luzean ezkenekin ondo zein zikoan aurretik, ez dakit nola bizi izan duzuen hori barrutik? Ez dakit, nik jasotzen ditu referentzik begiristako zian, esatez izkenak egonak zian, eta paren ikustia bezalakoik ez da, lau taldea hondi paren dikoa zela bakizun nuntzua zen, gutxi gora bera,
eta guk ikuste ginen oso ondo ari ginen larraunen, aurreak indoa zela ite ginunakin, eta estropa oso kompletua eta oso guzta bukatu duna. Euskal ukituko Espainiako txapelketa hemen Castron, eta denborak, aldeak, nabarmenak izan dira, Ba, ez dakiz, bukaren zemat izan dira, baina... Amar hori jori, amar ondarribi hogeita bostera. Gariz handia zeon eta lan handia imertzan bueltako lanen, eta guk usteet kriston estropain deula bueltakon bateze. Guk guria hipotekatu gabe bestia gastatu indialan ikusteet hirugarren largo notatu hori, ateaganen aldiak asko onditute eta azkengo largo bai airen etorrika. Pentsa, 10 segundu hori, 25 ondarribiri, asko da hori. Bai, nik usteet bigarrengo largon asko gastatu dela hori bueltan. Lan handia imertzan, aize handia zeon eta burua gotzi bili bertzan. Estropa oso luze jongo zala bagenek iun, eta bueno, gure lana ondo beteta, etxea guztua guteko gaigea. Zorionak. Eskerrik asko. Gorka Aranberri, posik gizona, eta egia esan Bermeotarrak dira. Ligan, San Miguel Ligan, erregulartasunaren lehiaketan, Hondarribiak 6 bandera irabazi ditu eta 101 puntu ditu. Eta Urdaibai hor da bigarren, bi garaipen ditu hor, eta 80 puntu. Gero Orio, Pasai Doniban, San Juan, 4. eta Kaiku 5. Gero Tiran, Cabo, San Pedro. Badakizuek, Galiziarrek ez etortzea erabaki dutela, eta erabaki hori hartu dutela, hain zuzen, diru gora bera direlako, eta horregaitik ez dutelako diru laguntzarik izan ona etortzeko. Bueno, baina hemen lau ordezkari euskaldun, benetan indartsu, palmaresean ongi kokatua daudenak, esperientzia handiko arraun elkarteak ikusi ditugu, eta kirolak batzutan ematen du, beste batzutan kendu, zure aldeko baldintzak dituzunean, hori aprobetxatzeko gaitasuna izan behar duzu, txapeldun handi bat izateko. Eta ematen du hori izan dela gaur Bermeotarrek erakutsi digutena. Ea, dirudienez Zara hortxe da Irakoitz Etxeberriarekin, ea nolako hausnarketa egiten duten horiek. Zilarrezko domina eskuratu dute Oriotarrek, zorionak baita ere, ez da? Eskerrik asko, bai. Beno, Makazak entrenatzaileak nahi zuen garaipena, zeuek ere suposatzen dut, baina azkenean askoz gehiago izan da Bermeo gaurkoan. Bai, ezin izan du, bueno, askoz gehiago nik enuk esango, baina bai, irazin du, Olatu txoi aldi hartu dugu, behar gaurreko olatu zuguaztin, eta beti azkenego luzen olatu bat aurreti izatu zenen, beti behar palaba gizio jotzen jo olatu horri, Orduan, pixkat abantai irikitzen juntzaigu, baina oso guztan lehen duen estropakin, aurreneko ziabogan pixkat hain ondo eldigu proelak jatapa hor guztia atera egu eta pixkat orden bagaldu dugu, baina bueno, estropa kompletuen dugu, ikuste dugu egunetik egune gora atozela. Ekipo asko azten egin da, oso ekipo gaztiak hau, ni nahi sarrentakoa, baina bueno, oso ekipo gaztiak hau eta, bueno, guztua egia, goraka gatoz, ekipoa oso egiten egia eta guztua. Nola biz izan duzue barrutik gaurko lehia, izan ere ordezkarien armaian bizkatan abasa egon da, denbora dantza ugari, jepesakin arazo. Estropa ondo ez, largotan kanpoako luzetako aizeak ikerarri launtzezun. Eta, bueno, arranen guztua joan, baina aurreneko largon pixkako zintzen estropan sartzea, baina, bueno, balizan ikusi dugu, parengoa zela, irten dugu, danak eman ditugu, jungea irabaztea, Hondarribia atzen lago, horrek morala handia eman digu, urde behin bila jungea, baina ezin, izan du behaiekin, behaiek demostratzea estropa importante hauetan beti beste puntu badakela, ez? Nik uste kompetitzen demostratzen nahi diala egun handioetan beste zerbera dakela, badakilela gu baino beto zio kompetitzen, baina zara izut, ekipo gaztiak hau, ekipo bezala azten egia, ikeragarri. Lehen hori atortzen ginean dakizton pofarrak egiten dituen, guan ja zite importantoetan kompetitzen badakigu, eta den bagutxik jatzen zaituen, gu behatzen hortik juteko. Espentza, Espainiako txapelketako palmaresan, Orio da garaipen gehien duena. Bai, baina aspaldi xamar ez da irazi, ez? Zati izut, azkeneko posturtaetan beti hemen ez ditu gauza egiten, eta gero baino geho zite importanteetan, maila hori ematen. Oan dikan zite importante asko gatzeia, ekipoa goraka gatoz, oso guztua gode, kriston taldiak hau, eta ea suston bat emateko kapazkian horre beri. Ja, horrela den, eskerrik asko. Eskerrik asko. Jator, Irakoitz Etxeberria, lehiaketa bukatu eta gaitasun hori erakutsi du, ostasunez, hausnarketa azkar egiteko, indarra bai, baina Irakoitzek aipatu du poparian Bermeotarrek abildadeare erakutsi dutela, ez? Hori da, nik 3 kontu bintzat azpimarratuko nituzke. Bat, begira, zer esan duen, zita garrantzitsu hauetan, Bermeotarrak gu baino beto lehiatzen dakite, ez da nolaneiko adierazpena. Bestetik esan du bai Oriok 15 bai, baina espaldi. Eta zerbaitari era hor
zerbaitan ez gera asmatzen ari. Eta gero beste gauza bat, askotan esate ez duguna, bai, Sara galdetu dio, bermeo hobeto, ez da asko estropada bat, asko hobeto ez nuke izango, olatu bat aurretik, askotan olatu bat aurretik joateak hori ematen du. Bigarren doanak uzten duen olatua, ari heltzen zaio, eta horregatik estropa puskatzen da, bigarren luzean poparian urdaibai bezala, eta une batean erabakigarria izan da, minutu batean azkarro izan zara, eta horrek erabakitzen du estropada. Berehala izango dira Hondarribitarrak ere hor, eta Hondarribiko mutilen hausnarketa ere ekarri nahi dugu pantailetara. Gainera, iragarri nahi dizuet berehala, hemendik agur esan eta gero, Euskadiko txapelketa jarriko dugula berriro pantailetan, ikaragarrizko estropada izan zen ura, Lekeition. Gaur gainera emakumeak ez ditugu izan hemen lanean, eta emakumeen maila ere azpimarratu nahi dugu, eta zuen pantailetara ekartzeko asmoa ere badugu, batetik txapelketa handia ikusi genuelako Lekeition, eta gainera itxasoa, nahasia, olatuak, oso estropada ikusgarria izan zen, eta berehala Hondarribiarrak lehorrean ditugunean, elkarrizketatxoa, haien iritziare bai, noski, gaur brontzea lortu dute, ligako lidertzan dira, eta haien hausnarketarekin agur esateko ordua ere helduko zaigu guri Kastrotik, baina esan bezala, emango ditugu aukera, Lekeitioko estropada handiura, 22an jokatutakoa, Euskadiko txapelketa, berriro ikusteko eta gozatzeko denboraldiko estropadarik ederrenetariko bat, ez behar bada ederrena, Uresi izan delako orain artean. Nire iritziz bai, Mikel, Uresi izan zen baldintzak ikeragarri aproposak izan ziren eta bukaerara arte izan genuen emozioa. Orduan ere Urdaibaik irabazi zuen eta aipatu nahi nuke gaur uretan Urdaibaik irabazi duela, baina lehorrean ere iruditu zait Bermeotik zale asko. Zale gehien bere karritulik ikeragarrizko jende pila zen, gaur maiz jantzita hemen Castron. Hor dugu Castroko plaza, jendea hondartzan da orain eta berehala aginteriek iragarri dute, azkar saiatuko zirela, sari banaketa eta bandera ematea lehenbailen egiten, eta hori asmoa izaten da, baina beti minutuak bizkor joaten dira, eta hor atzera pentsoa izaten nahi bo. Eta plaza hori ikusita gogora datorkit garai bateko marinerak, nola betetze zuen goiti bera, gorriz plaza, eta inguru guztia jota jendea kabitze etzela. Eta orain plaza hori, utxe guzteak, Espainiko txapelketa baten, hori da gora bera garraunak eta bizimoduak ematen ditu. Itza eskatzen digu Sarak aurrera pentsatzen dut Hondarribiarrekin. Bai, Joseba Munarri dauka hemen aldamenean, brontzea gaur, ez da izenolako balantza egitea duzuen. Bueno, gure uneko eman dugu eta pozik horretikan. Estropan gain, aurrengo larrun oso ondatik gara, arraunketa oso onakin eta ikusten tan ontzila korritu nahi zula. Gero ziaboa eman dugu eta ja gogor txamarren, korritu nahi ez, eta holako estropa askotan pasatzen dira. Txunla nahi botea korritu eta azkenen sufritu dugu beraekin juteko eta azkenen hirugarren. Hautsi egin da agian bigarren luze horretan estropada eta ez zuen ematen estropada ere honetan alako horik gertatu ziteken, ez? Ez zuen ematen, ez. Guk esan dizun bezala asko sufritu dugula barruak etortzeken, beraiekin etortzeko, eta iguala gero akusatu indegu pixkate, pero bai beraiek oso ondotoria, oso askar eta ematen du barruaka bai beste estropatan oso ondototzen dira. Lehorretik Frantses eta konpainia erreferentziak ematen ez dakit nola bizi izan duzuen, izan ere GPS-ak kale egin digu guri eta ez genekin oso ondo nor zijoan aurretik. Ikusten dugun aurrengo largun bai muturra sartu dugula eta aurretik jute ginela. Eta barruaka bai paren jarri garela hiruok eta ibili garela hor bai zein muturra sartu ez. Azkenen beraiek ziaboa sartu minolen olatu bat hartu dute, junindia eta ja igual gu bizka sufritzen aguantatu dugu. 25 segundura sartu zaete, Bermeo liderrarekiko, ez dakit asko iruditzen zaizue? Asko, bai, 25 segundu dira, pero igual irreala esan diteke pixkat, ekipoak bai ibiltzen nahi dela eta 25 segundu asko dira eta niretzako zerbait basela aparte estropa gain. Brontzarekin konforme? Bai, konforme, gaurko estropa gure egun eman dugu eta konforme. Pasei gozatzera, eskerrik asko, Joseba. Bale, zuei. Joseba Munarri zen hausnarketa eta konforme bai, baina tristura puntu batekin, normala denez kirolari bat eta hauen mailako kirolari bat beti irabaztera doa. Gaur ez dute asmatu, edo esan beharko dugu kalea ere
bermeotarrek aldekoa izan baldin badute, hauek erabat asmatu dutela, indarra erakutsi dute, eta lehen esan duguna, abildadea ere bai, trebezia ere bai. Eta hori esan du Joseba Amunarrizek, esan du bai, barruraka ez dakipa, ez ote datozen hobeto, azken aldian, bermeotarrak, eta gero berretsi du Gorka Aranberrik esan duena, Gorkak esan du, bueno, iruditu zait gurekin joteko ez dutu egin ditutela gehiek, eta hori esan du Amunarrizek, haiekin joatea, bigarren hirugarren luzean, ikeragarri kostatu zaigu, eta hori egin gara. Ederki, agur esateko ordua heldu zaigu, Sara Gandara, beste zerbait baldin baduzu hor kai inguru horretatik, agur esateko garaia badugu eta aurrera Sara. Beno, hemen ari gara ikusten nola Hondarribitarrak trainerua jaso eta badoaz, eta egia esan agur esateko unea iritsi zaigu, kara Tamaranetik oso harin iritsi gara arranpla honetara, eta protagonistan iritziak ekarri dizkizuegu. Batzuk pozik, jakina, bermeotarrak eta beste batzuk ez hain konforme. Ikusiko dugu zenlako hausnarketa eta irakurketa egiten duten traineruek aurrerantzean. Guratetik besterik ez, agur, Mikel, eta kompainia. Eskerrik asko, Sara, Ibon Gaztañazpi, orain grabatuko ditugu irudiak bandera ematea eta gure albistegietan, gaur egun da Teleberri albistegietan eskainiko dizuegu. Espainiako txapeldun Bermeo, Euskal Herriko txapeldun ere bai, eta egia zan txapelketetan, Salsamendiren taldeak erakutsi du puntutxo bat behintzat egun hauetan goitik dagoela. Hori da, hori irakusten, orain dizita garrantzitsuak falta dira, ligan ere, 11 puntura daude, urrutitxo, baina hemen oraindik abuztuan sartzeagoa, hau da, bueno, uda garaian eta estropada ikeragarri kategorizkoak eratzen zaizkigu, eta nik uste dut, abuztu dotore baten atarian gaudela, beste datorren astean, Galizian izango garelako. Moañan eta Boiron. Eta Hankalanta gertatzen dira, Bai, edarra gertatu dira eta gertatuko dira. Arrautzaleok, orain Euskadiko txapelketa, emakumeen lehia eta jarraian gizonezkoena, demoraldiko estropadarik ikusgarrienak izan ziren hoiek. Eskerrik asko eta ondo segi.